Egunon, guztiei etortzeagaitik. Gaurkoan bildu udaltaldeak udaletzean daramatzagun 6 hilabete lehendabiziko 6 hilabete hauen valorazioa burutuko dugu, ez? Eta bueno, ba horretarako zuen aurrean gaude Txema Azkuenaga taldeko bozeramailea eta ni neu Aitziber Ibaibarriaga. Ordan, lehendabizi euskeraz egingo dugu eta gero erderaz eta gero galderarik badago, ba zuentzan da izango da. Esan duan moduan, 6 hilabete bete dira bildu udaletxe honetan sartu zenetik eta legegintzaldi hau hasi zenetik. Bai Bilboko udaletxean, zein Euskal Herriko beste udaletxe guztietan, ez? Ta Bilboko kasuan iruditzen zaiguna da bi hitz definitzen dutela apur bat udaletxe honen gestioa nolakoa izan den 6 hilabete hauetan. Eta bi hitz horiek dira botere absolutoa. Espainiako hauteskundeen ostean EAJ-ko ordezkariek gehiengo osoaren arriskuez ohartarazi diote Mariano Rajoy presidente berriari behin eta berriro Madrilgo parlamentuan. Gehiengo osoaren eta botere absolutuaren arteko marra oso fina dela azpimarratu diote behin eta berriro. Eta Bilboko kasua gertutik ezagutzen dugulako hori egiten dutela uste dugu bildu udal taldetik. Hauze da, zehazki, Azkunak hauteskundetan jasotako babesa. Hautesleen 145%. Hau da, hautesle erroldaren 126,75%. Eta pertsonei bideratuta, 18 urtetik gorako 4 bilbotarretik baten babesa soilik jaso du Azkunak. Hala ere, egungo hauteskunde sistema honek udalbatzaren gehiengoa eman dio Azkunari. Gure ustez, Azkunak oposizioari erakutsitako gutxiespena eskandalagarria da. Arrabola edo rodilloa izan da aurreko sei hilabete hauetan izandako bi udalbatza arrunten zein aurrekontuen inguruko ezoiko udalbatzan egon den jarrera nagusia. EAJ-ak oposizioak aurkezten dituen proposamenak behin eta berriz sokoratzeaz gain, aurretik ere aipatu izan dugun enmendator figura hori baliatu dute apur bat oposizioaren lana desbirtuatzeari begira. Udal gobernuak gure ustez ageriko mespresuz jokatu du oposizioak egin behar duen ikuskatze lanari dagokionez. Gaur da eguna, gaur urtarriak 12, noiz oraindik zain gauden informazio eta agerraldi organoen presidentaren partetik Bilduk urriaren 28, azaroaren 15 eta azaroaren 22 eskatutako 3 agerraldiak deitzeko. Urriaren 28-tik itxoiten gaude agerraldi hoiek burutzeko, ez? Hauteskundeak izan eta 6 hilabetera oraindik ez dugu ezagutzen zein den udal gobernu honen plana. Momentu honetan, Bilboko udaletxeko weborrian eskegia dagoen plana duela 4 urtekoa da, eta 6 hilabete pasa direnean ez dugu inungo berririk izan eremu honetan. Lehenengo momentutik, Azkunak bere etxea balitz bezala gobernatu du udaletxea. Udaletxea eta Bilbo berosotasunean. Ni naiz Bilbo, esaldiak ondo laburbiltzen du hiri eredua eta nola ulertzen duen hiri honen kudeaketa. Eta ni naiz Bilbo horren barruan ez du lekurik Azkuna bezala pentsatzen ez duen inor. Ez da bestelako hiri eredu baten alde lan egiten duten pertsonek. Bestelako hiri eredu bat, esaten dugunean, esaten dugu hiri eredu irekia, parte hartzailea izango dena, parekidea, ez baztertzailea, euskalduna, solidarioa eta usoetatik eraikia. Horren alde lan egiten duten pertsonek ez daukate Azkunaren egunerokotasunean lekurik.
Ta guzti hau kukutzarekin egiaztatzeko aukera izan genuen. Bertan azkunak bultzatutako bortizkeriaren indarra gailendu zen arrazoiaren gailendu zitzaion arrazoiaren indarrari. Instituzioek baztertuta daukaten auzo batean gainera. Basurtun ere hori ikusteko aukera izan genuen. Ordenari buruzko iritziaz baliatuta eta eskumako beste alderdi baten laguntzarekin, PP-ko laguntzarekin, azkunak iragarri zuen berarena bezalako sinesmen erlijiosoa ez duenak eskubide gutxiago izango zuela. Eta esan eta egin, Pablo Alzola kalean zabaldu barzen mezkita, baimenik gabe gelditu zen, non eta elizaz katolikoz beteriko hiri batean. Eta azken aste hauetan beste eredu bat ikusteko aukera izan dugu. Aukera izan duenean, alkateak aukera izan duenean, gehien daukatenen alde agertu da beste behin ere, enpresariekin eta merkataritza kate handiekin. Euren irabaziak soilik lehenesten dituztenak babesteko aukerarik ez du galdu lehendabiziko momentutik. Gure ustez, sei hilabete hauetan argi baino argiago geratu da zein da azkunaren eta EAJaren hiri eredua. Eskumakoa, autoritarioa, parte hartzerik gabekoa eta gutxi batzuen interesak gehiengoaren interesen gainetik lehenesten dituena. Bilduk ez du hiri eredu hori onartzen eta aurre egingo dio bestelako Bilbo bat lehenesten duten auzo elkarte, zein eragile sozial, sindikal, politiko guztiekin, aliantzak eratuz eta lan eginez. Bilduk badu beste hiri eredu baterako proposamen mordoa, eta proposamen hoiek lantzen jarraituko du auzoetan egunez egun gurekin lan egin nahi duen ororekin batera.